Egunon, hasteko moduan gera? Bai, bueno, eskerrik asko hurbildu den jendeari, ez zen oso arrakastatsua izan ez den arren deialdia, akaso batek jarraituko du streaming bidez gaur egingo dugun zozketa hau. Zozketara pasa aurretik sarrera bezala bai azpimarratu nahiko nuke udala etxe bizitza arloan egiten nahi den lanketa. Denbora luzea daramagu eta badakagu estrategia bat trazatua, arlo desberdinak lantzea ekarri gaituena eta gure esku dauden eskumen guztiak aktibatzera bultzatzeko. Horretan ibili gera, gure helburua izanik espekulazioari trabak jartzea, herritar zaurgarrienak babestea eta etxe bizitzak izan daitezela bizitoki eta ez espekulaziorako tresna, ez? Neurri desberdinak hartu izan dugu, lehenengo etxe bizitza turistikoak arautu dira, etxe bizitza hutsen lanketakin ere aigera, eremu tensionatu izendatzeko aukera izan bezain pronto eskaera egin dugu eta horren zai gaude, etxe bizitza bulego berri bat martxan jarriko da datorren udazkenean eta etxe bizitza tasatuekin indugun esku hartzea izan da lehenengo promozioetako zozketa aparte urrengo salerosketetan ere nolabaiteko kontrola bermatzeko udalak bideratzea zozketa horiek. Hau izango da bigarren zozketa, bigarren eskualdatze horietan egiten duguna, apirilean egin genulako lehenengoa, eta esan bezala 3 hilabetero egingo da, baldin eta etxe bizitza tasaturik saltzeko interesa agertzen baldin badu norbaitek. Eta holaxe egiten ari gera, gaur etxe bizitza bat izango dugu zozketarako, eta bai azpimarratu nahiko nuke, apiriletik erregistroa martxan jarri genunetik 125 igo dela izena emandako herritarren zerrenda hori, eta horrek bai erakusten dula beharra egon badagola eta orduan jarraitu behar degula lanketa hauekin. Gaurko zozketan mailan gaudenak aurkezteko, oian Maila Garai udalidazkaria daukate ondoan eta Kristina Brit pixkatxo bat aratago udaleko etxe bizitza saileko administraria. Eta honen bestez, zozketarekin hasteko moduan gaudela, esango nuke. Mila esker, maila formalki eratuta gelditzen da, eta zozketatuko den etxe bizitza Manuel Lekuena 10/4 da, logela bakarreko etxe bizitza da, eta salmentaren prezioa 37.749,004 eurotan ezarria dago. Etxe bizitza tasatuen erregistroan izenda emanda daude 272 pertsona, eta horietatik 117 aukeratu zuten gaurko zozketatuko den etxe bizitzan ezaugarria kontutan hartuta izena ematea. 117 interesdun horiek bakoitzari zenbaki bat esleitu zaio eta dagoeneko interesdun bakoitzak SMS-eren bitartez badaki zenbaki esleitu zaion. Hortaz, oraingo prozedura izango da, kutxan batetik 117 bitarteko zenbakiak sartzea, ikusiko duzute banan-banan Kristinak sartuko dituela, eta gero kutxako aurrean dagoen kortina hori itxi, eta daukagun herritar bakarrari eskatuko diogu igotzea mesedez, lehengo onuraduna ateratzeko, eta egingo duena da, bigarren bola bat atera, erreserbako lehengoko pertsona izango dena, eta gerora, zenbaki horren arabera urrenkeran gainontzekoak izango dira erreserbakoak. Hau da, demagun 50. zenbaki ateratzen duena erreserbakoa dena, 50tik bera, 51-52 urrenkera horretan izango dira erreserban jartzen ditugun herritarrak. Orduan, lehenbizi Kristinari emango diogu denboratxo bat, bolak sartu alizateko, eta gerora gure herritarrari eskatuko diogu igotzeko. Eskerrik asko.
Japa. Idazkari bezala, fedea ematen dut, 117 bola sartu ditugula, eta beraz, mesedez, igo eta hitz egingo dugu kortinak, hitzetago. Bai. Eta, Bai. bale, mugitu, eta aterako du esleipeduna izango den zenbakia. A ber? 16. 16 da. Mila esker, bai, eta bigarrena izango da erreserbako lehenengoko herritarra. 7. Bale, orduan 7tik aurrera, 7 zortzeatze 10, urrenkera horretan erreserbako herritarrak. Mila esker. Mila esker. Honen bestez argi gelditzen da, 16. zenbakia da esleipenduna eta uko egingo balio, 7tik aurrerakoak izango dira, 7 zortzi beratzi izango dira erreserban gelditu direnak. Zozketaren emaitzak webgunean argitaratuko dira, SMS bidez mezua jaso dutenek ikusi ahal izango dute zein izan den gaurko zozketako emaitza, eta nire partetik besterik ez, soilik esan, hemendik 3 hilabetera, urriaren 26an egingo dela hurrengo zozketa, eta gaur-gaurkoz daukagun informazioarekin etxebizitza bat behintzat egongo dela zozketatzeko urrian. Eskerrik asko.